Pozik sartu da Agustin Ibarrola behin margotu zuen basoan, baina nature tarte alkartu sortu zuen basoa zaharberritzeak sentimentu gazigezak dakarskio. Parte de mí mismo también ha quedado restaurado. Yo estaba muy triste. Bizkaiko Diputazioaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen ardurapeko kontserbazio lanak jatorrizko tonalitatea berreskuratu eta ikusezin geratu diren bi multzo estetiko agerian jarri ditu. Bada izeneko tekiero, bi zuaitz osatzen dute hau, eta irakurtzeko pixka bat urrunetik joan behar dugu, eta gero beste berri bat izenik ez daukana, baino badago alako itxura zentrifuga edo. Omako basoak aspaldian ezoiko argazki bat ere eskaini du, Ibarrola eta Bizkaiko Diputazioko ordezkariak elkarturik. Bizkaitar guztion esfortzua nola baloratzen da berak, gainera esan egin dago, ezta? Hau da Euskal Nazioaren artearen lagin bat, eta nik uste dut horrela dala, eta ikuspegi horretatik zaintzen dugu. 2 urteetarako lana dago oraindik basoan. Gaur arte, basoko sortaldeko 200 zuhaitz inguru tratatu dituzte, baina bada beste erronka bat. Zer egin 60 urte barru zuhaitz hauek hil daitezenean, horretan dabiltza orain.